ikusi, ikasi ondo entzun. Ez da usaintzen telebista? Gero esaten da, eskerrak edo nahi genuke, sukaldaritza saiotan. Sukaldaritza saio baten? Eta hemen bada bat edo beste, orduan, ete ben dio. Ah, bale. Pentsa hemen badala bat edo beste... Usaintxua? Usaintxua, ez, enuke esango. Enuke esango. Ez? Ondo. Nahiko natural gainera. Natural ez? Kriston perfumi, Baina apala da, batzuk izaten dira horrela gehitxo bezala. Pentsatzen da, gehitxo dala. Bueno, ondo. Ez, usaina. Eta zer falta asku, dastamena bez. Dastamena bez. Oeto, igual. Edo bai. Ia eurek zer dioten. Datazela gure lehiakideak, dastatu egingo ditugu. Maialen eta Irati, Ander eta Ibai, Jon eta Ibon. Sartu dira bedurtuta. Zerri ingo Zarien hori, Maialen Irati zeuei, hainkada bat. Hainkada bat? Hainkada bat. Zapore bat bazinate? Bai, marrubi. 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 Irati? Laranja. Brokolia. Ondo. Bueno, ona zara osasunaren zat. Portaletik gian abaritu egiten da, badatorra Irati. Eta Irati. Bai, portala bardina bizi dira, badakigu ja Bilbo pisukide direla, biologia ikasi zuten batera, eurek eta pisukide ia guztiek. Danak. Mutilaguna pega Irati? Bai. Ah, bale, Abentzat pegatuta egon dala. Ez, zautu gina. Dana biologuek, ondo? Komuna da. Komuna da, biologo komuna bat. Ondo? Eta? Eta komuna ondo dago? Astero garbitzen da. Ez dago biologia ikerketarik egiterik eta horrez da? Batzutan bai. Txandaka? Bai. Daukero denauta dauzken. Bai. Taula. Astero. Bale, esaten ari induan, bestak beste, oso zaila dela, miluzen, bestak beste, 10 saiotan gurekin egote, 10garren saioa. 10 saio. 850 euro, Maialen Irati, dirutsuarekin zer egin? Zer, irairen bat? Bai, inbar genuen bidai bat. Nora? Edo gaztatu, azteburu baten. Inglaterra, junbar ginen. Bai, egie da. Bai, pisukide bat junbar da estantzia jau. Osea, doktora utza egiten nahi da, eta hilabete batzuk dijo hango laborategi batea. Eta bisitan. Eta junbarra bisitan. Ondo, horretarako be izango da, ia gehiago eskuratzen dugun. Bai, ojalá. Zakuarekin etxe bat erosi bertan ez. Zorainik ez. Baina joan lasai bai. Maialen Irati, ongetorri. Kerrekaso. Ander eta Ibai, Gabon. Gabon, bai. Hirugarrena, zuentzat? Bai. Eta 400 euro eskuratu dugu. Hori da. Zuze asmo? Diru kontutatzetari garela? Asin zen. Nola? Bueno, 400 eurokin guaingo safaritxo edor bat bakau. Ados, baina proiektua zein da Ibai, horra APK ere aritu zara? Ez, parkeko lagun batzai esan zigun, zehose atatza bali genuen bere txagolan inber genula oljasko jan bat eta... Bai, Horrekin, 400 euro jekin aldatzea, baina bueno, piztu zaigu, bai. Parkeko laguna... Bai, umia egin, gurasoak. Zera uste nuen ez, horrein digere jizten gara parkera, bizka laguna egin. Adin batetik txagola hori asko batzuk. Adin batetik gaura kuadrilla berria egiten. Ados. Bai, dinot, bizok aitzek? Bai. Bai, dinot, etxeku eri be... Eskuminak, nori? Hombre, musu potolo bat emazteari eta bi ane eta ingeri. Ane eta inge? Eta nik musu potolo bat, Iraia, Ekai eta Mairi. Zaparita. Hauka, ondo! Arrobia ere! Gantzen ari gara eta. Zondo? Gaurte asmo, gainontzean? Atzoko errepikatzen badu ez da baizki. Ados, konformatzen gara horrekin. Bai. Ia ba, hasi fin, hortarago, Bai. Bueno, errepikatzea bada, ez hasi fin, eta gero hobetu. Ikusiko dugu animo bikote, zorte hon. Zarrik asko. Jon eta Ibon, ze moduz? Ondo, urduri apurtxu bet, bai, egogoz. Suposatzen dugu. Jator, bai. Zer zari, Lagunak, mentxe lidatu gaituzte eta etorri gara... Zuek zuzenean horrela? Personak, lagunak eta... Ez, lagunak. Anaiaren bidez lagunak eta mentxe, bi salsero juntatu gara. Benetan, Bale, nik koñatua entzun nahi nuen, koñatuak. Baina horren gainetik lagunak zarete. Bai, dinot. Izan da, familia politikoak pixka bat? Anaiaren bitartez. Estrategia politiko bat. Bai, hori da. Bai, dinot, koñatuak dio... Bai, zer? Beran kasun, koñatuak dio... Ze, ja. Bueno, zebez. Ni ere ban naiz, baina... Txalo bero bajo, eta... Irakasle. Jone, ingeles irakasle, aleman bebai, aleman filologia ikasita? Aleman filologia ikasita, bai, Gasteizen. Eta orain irakasle? Eta irakasle Botika Zarren, Bilbon.
Eta inglesa eta alemana. Oine gaztelera emoten nabil. Bai? Hori ere badakizu, segula. Gaztelera bai. Ondo. Ibon, ez egu irakasle? Bai, ni txikigokin, ni aurrezkuntzan. Bai, Txikitxokin. Eta non zabiltz? Ordizin, Urdan eta eskola publikoan. Zer urte dako, Aurten 2 urtekokin hau. Hortxe gabiltzako kitzapena. Alemana ematen mesedez. Alemana ematen diozu? Bai, hizkuntza asko. Tarteka bai, Eta zaletasunen artien gauza asko, musika eta bar, baina Miluze ikusi eta Miluze etorri be bai. Bai, zaletasunen artean. Ze intentziorekin gatoz? Ba, esperientzia barri bat bizitzeko intentzioagaz. Ba, asko eskertzen du. Ari gara. Etorri izana, eta animatu izana, hau bazuek, getorri, sortean? Eskerrik asko. Ondo, zakua bete dugu esperientziaz. Zeru ditzen. Primeran, hori izango zan borobila. Horrek ez dago presio. Ja, bueno, jarri dugu dirua, eta uste duzuek ere horren aldez da betela noski. Erne, gaur, Miluzen jokoan, 14.600 eta 40.000 euro esperientzia edo... Ondo? Esperientzia ez dago zehaztutan non, izango den Maltan edo Amsterdamen, joango dira, norabait. Apazuek, Arratiako lagunak, Arratia institutotik. Jende jatorra! Eta gu ere jatorra gai gara, Jon eta Ibon, aukera emango dizuegu, Lemiziko erronda honetan. Ze probatan ari nahiko zenuketen aukeratzeko? Ba, gu potxokumeak. Bai, ondo. Bai. Potxo esan da gainera guztien zait. Potxokumeak, ondo. Zera, potxokiak zer dira? Bai, potxokiak gara. Maialen eta Irati zertan jarri? Ikusi makusin. Ikusi makusin? Bai. Oso ondo, Ander eta Ibai, tribuko buruzagi beraz. Zora garri? Ondo? Ba, Maialen eta Irati ikusi makusi, begiak ondo zorroztu noski. Bai. Eta Erne, hauetxe baitira gaur jolaserako erabiliko ditugun elementuak. Xilofonoa, trompeta, gitarra, akordeoia, bateria, marakak, pianoa eta biolina. Denbora. Marakak, Maialen. 7. Pianoa, Irati. 7. Bateria, 3. gitarra, 3. trompeta, 2. xilofonoa, 1. biolina, 8. akordeoia, 4. sondo, marakak, 6. bikain pianoa, 7. zer da hau, eta bateria, bai, izango. Ondo! Ondo! Maialen Irati, konzentratuta egon da, begikune bat da ikusi dugu, isiltasuna behar dut guztia osatzeko. Puntu! Ondo! Ander eta Ibai, tribalen berbak. Giratzen zuie? Bai. Zirkulazioari dagozkion kontu batzuk bildu ditugu. Ander hasita, berbak hauek, denpora. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Aguna. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Altxagarria. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Areka. Galga, frenoa. Ibai. Balazta. Amortiguadorea. Aguna. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Zintzarria. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Errezela. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Altxagarria. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Areka. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Motelgailua. Gurpila finkatzeko pieza. Aguna. Galga, frenoa. Balazta. Amortiguadorea. Motelgailua. Gurpila finkatzeko pieza. Areka. Galga, frenoa. Altxagarria. Altxagarria. Bai, utzi bera egin dugu. Markagailuan ere altxagarriren bat gero beharko dugu. Momentuz punturi bat ere ez. Jon eta Ibon, argitzen duten, Guk argitu nahi dugu bertxotan. Zaleak zarete? Bai, guztau bai. Entzun bai. Guztau bai. Bueno, txirritatxok, Erne, arazo badu, arazo asko antza. Bertxotan kanalizatzen baititu denak. Telebistan ezagin zer jakin, eskaintza zabala dagota. Ikusi Miluze, noski, txirritatxori ere gomendio hemendik. Ea zer dakarren, hauetxek, jolaserako hitzak.
Eta guazen, gaur egunean Mundua. aplikazioa Streaming. ia zoratzen dugu Burua. hainbeste Aukerarekin. batzuetan sofan Ezerita. zer ikusi ere ez Jakin. aukeraketak ta Pelikulak. iraun dezakete. Berdin. Zuitxura txarrik horrek. Ondo? Ondo? Jona Ibon, zer? Gustara, egindako astelehenarekin? Ia, ikusi egingo dugu. Zer gertatu den? Oh! Epa! Gaur egun, telebistetan, da bestela bizkan, zazpi, 70 puntos la marka dira. Lanak gaur ere ondo hasita, Maialen irati, eutxi herri hartu lekua, Ander eta Ibai bestaldean, ia zarutzera lemiziko puntu txoiek bidaltze ditugun, Oazen, Debora. Japa irati. Aurrak jan, Bai? aurrak purea, papila, Ez, potitoak, ez. tortitak, Ez. Zer dari? Ume txikiak, ume txikiak jaten duten zerbait. Bai? Zer da? Nolako da irati? goxokiak, Koxokiak, txiklia, txiklia, Bero, Agotia, bero, gominola. bai. Bai, oso ondo. haundia, erraldoia, gerlari haundi bat, soldadu bat, Ez. Opa Maialen. zuaitz bat, zuaitza, ni, pasa jauna, Oso ondo. patinatu, patinatzaileak, patinaje artistikoa egiten duten bikotea. Boa, zer da hau? Oso ondo! Honek patinatu dute. Bai, ez da? Zakit artistikoki. Saio gea. Azera gehiago izan da beste estilo bateko, baina... Ondo, eta basa jaun behia fintzen. Bai, Ei, ondo. danak oso ondo iruroina. Andri, bai, garrantzitsua, puntuak irabazten jarraitzea. Horretarako zeuek orain, gorputz astintzen, Jon eta Ibon bestaldean. Bota lasai, proposamena, bikotea. Bota. Goazen, Debora. Lupa, mikroskopioa, Zoragarri. gidaria, kotxea, trena, semaforoa. Bai, Bai. demora dago, Irakaslea eta ikaslea. Azterketa, Bai, eta? azterketa kopiatzen ari da. Suspenditu duen ikaslea. Gaizki egin du. Irakaslea eta suspenditu duen ikaslea. Zero atala duen ikaslea. Errepikatzailea. Irakaslea... Zero bat jarri dion ikaslea, eta nota txarra atea duen Nota ikaslea. txarra oso ondo hori gara nuen! Berez baiezkoan. Ontzat emateko Egon ze, gara, baina- baina hor ikusi du nien denpori dagoela esatu. Bai. Susfritua purtsuko. Ondo. Jarri ezatela? Ondo? Jarri ezala antzerkiak, bezalez? Nota txarrik ez. Danak asmatuta 60 puntu. Atazu zerorik, inoiz. Zero. Zerorik ez. Ne, pues zerorik ez. Ez da? Ez. Amarrekoak ere ez, pentsa... Baten bat. Baten bat. Despista duta bezala, baina. Vale. Zuek Jon eta Ibon, ikasle finak izan zarete? Bai, Bai? bai. Bai, izango du. Bueno, orain izango gu irakasle, zuek ikasle imintziotan. Hartu lekua, Maialen eta Irati bestaldean. Hirugarren erronda, bixi, bai? Ba, doz hiru kontzeptuak eta... Ea ba, denbora. Ibon, hasita. Lurpila, traktorea, Ondo! sukaldatzen, usaintzen, errezeta, Oso egiten, ondo! Oso ondo. telebista, Karaoke karaokea. bat. Bi pertsona, Nola bi karaoke. pertsona? Bikote bat, lagun batzuk, Lagun batzu. karaoken Bai, lagun kantatzen. batzuk Zenbat? bai. Zenbat zer? Lagun. Bi? Lagun. Bi Non? lagun. Asko, karaoke Bi baten. lagun. Bilagun? Karaoke. Hori bai, karaoke bai. Hartu leku, Bi lagun karaokean, oso ondo. Eta hori esan arte? Bai. Eta zer kantatzen? Hori ez dakit. Porque este mundo no lo entiendo. Ni beti hori. Ze kantate zuie? Maialen Irati? Nire zinezko Ne- karaoke ne- bat. Benetan? Gu Bilbon dago karaoke bat, eta
laborategikokin juten asko gustatzen zailako, eta futbolina dut, eta futbolinen. Eta abestu ez? Nik ez. Jon Eibon, espezialidaderen bat karaokien abestu zuiena, gustora? Ba, kutrienak. Bai, ez da. Dauzen kutrienak, holan. Al partido. Bai. Por el amor de esta mujer. Danak, iruro gaina, bikain. Gauza bizionat, Hola. Garri espainola, bega, garri. Nik entzute dut? Noski ba. Musik espainola, da Amaral Ona. diba bata. Maialen irati. Eroglifikoak. Hau esan da. Hau esan da. Ezinbesteko Editoriala itxita. datu hau eman eta gero. Lehenengoa, Maialen, irati. Denpora. Nola du izena ark? Ai, nola da, tipo... Binge... Bai? Bingeen. Nola Bai, izena du ark? batu. Bingen. Bingen. Oso ondo. Bingen. Nahiko lan, binegarren izena ataratzen. Bingegar eta erditik binge behar dugu eta en dago. Bingeen, bingen. Ondo. Bai, ez da? Bingengar. Bai, ondo. Bingen nahiago, ez da? Bingen. Hauskatzeko errazagoa. Bingen. Bingen. Bate du timbrea, bizkat. Bingen. Maialen eta irati, bigarren eroglifikoa denpora. Ibaian egiten dituzte. Buah. Estoy sin día. Ez dakit. Eta dan. Zein dio, Osa, Durango azoka eta horiek ezaldi. Bidak. Ibaian egiten dituzte. Nortu dira? Ez dakit. Joder, ez dakor. Ai, pistola. ¿Quieres ganar la disparan? Estopa. Errez hartu diegu, estropa eta dak. Durangoko azokak pluralean. Estropa dak. Lehenbizikoa bai. 50 puntu bikote. Ander eta Ibai, herrikirolak egiteko prest? Bai, gure espezialidadea. Etxean ere erne, hau botatze dute izerdia, Bat behar este bat, nau. Baina izerdia bota? Lepo. Arri jasutzen bezala. Bergo gu kartoiak herrita. Aita lehenin da. Askatuko eta. Hor. Laguntzen, beste danak, ondo? Bai, Ondo? venga. Lankide laguntza badaukagu. Ederto? Bota, desafilua. Lehenengo gore erlifikoa, Ander Ibai. Hau xe, denpora. Kontuz, ez zaitez? Labaindu. Bale! Laba! Ikusten dugu, letran, laba, eta duna narik ez, labain du. Oso Ondo izango da, Ondo, orain zurra libratu pixka bat. Hori. Bigarren eroglifikoa, denpora. Samurai bat dago. Venga, segi, irakurtzen Ibai. Gados isa, gados gaixo. Ez. Ze letra da? Ge. Bale, da bestie. Isa. Bale, A2. Samurai bat dago geixa? Geixa A2. Geixa? Geixa A2. Geixa? Ekin. Geixarekin. Samurai bat dago geixa batekin. Tiki-tikia egiten. Tiki-tikia, Ge eta isa batera dauz. Geixarekin. Ge isarekin dau. Geixa dos, ez. Nahi zen uten, Bai. Botago dugua. Bai. Lehenbizikoa bai. Bai, lehenbizikoa. Dejo dizela, Ondo. Arrotu gabe. Jon eta Ibon, ez dakigu, zain izango dan zuen maitasuna de gorrotoa eroglifikoekiko. Hau izaten da punta bat edo bestie. Etxean eta? Etxean beti lasaio. Bai. Bueno, ikararik ez, Ibon. Ez. Ondo, alerto. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Postrean jan dut. Sandia. Oso ondo. Bisa ikusten ditugu. Bat handituta daukagu eta zein nahi dugu guk? Basa handia. Ondo, sandia. Bale. Angurria, eskara jatorrean. Ni luzen ari gara, eta dagokion ari, Jon eta Ibon, bigarren eroglifikoa denpora. Veteranoek izaten dute. Zer ikusten da? Bai? Abakoak, eta... Ba, tabletan... Tableta ez? Ordenagailua, pantalla... Bai? Abantalla. Abantalla. Bai! Aba taldea! Eta aba taldearen barruan aban pantalla.
Fan ez, taila bai, abantaila. Oso ondo. Iritsi berrien abantaila izango da, gaso? Bitik, egun puntu. Oso ondo. Eingo dugu erosketa jazki. Vale. Ataungo miren egala egin du. Ataundik bertatik gainera, BM-ko webgunean sartu eta online hasi da erosketak egiten. Egia da gaur egun, bereziki topa irezkela, ez da, Zero, Light, Detox produktuak. Bai. Hoien artean beste muturrean dagoen produktua topatu dual ere mirenek, ikustazu iruditan ere, gizentzeko beso iberikoa. Hau jan, eta gizendu zuzenean, hori dio, euskarazko bertsioak edo, gazteleraz paleta iberika, dio, de cebo. Igual cebo hori, zebatzen hasi eta gizendu. Miren, gozatu, zan ordai aztiko arrazai. Egon ditula, mi esker, herrik asko, hori da txalo egiteko, mi esker, hori da. Bialdu guri, zazpikiak, gustora hartuko ditugu. Hori da, gizendu nahi dugu, zazpikiz, Bai, zazpikien poltsa. Entzuten alda? Mi luzeko eskuaren deia garra. Iopa! Ja! Ondo, indartxu, Xiu! Hau batzuek! Motozerra hotza aterata, segurako. Komo, Imat, azteko? A ver, ba. Bai, ez da? Lehenbiziko eskua, Maialen eta Irati, zegoena da. Ez fidatu itxurarekin izan ere, zein museotan dago Dario de Regoiosen errege baten haurtzaroa Donostiako Hondartza, Margolana. Bonate Leun, Bilboko Arte Ederraken Museoan, edo Arte Ederren Museoan, Arabako Arte Ederren Museoan, edo Santelmon. Santelmon. Regotea? Zer erra, Bonatelu. Nik baino beto auskatuta gainera. Idea zipitzik ez hori. Bilboko Arte Ederrak Museoan. Araban dagoa? No. Araba. Be, batzuk, bokalik ez, momentuz. Maialen Irati, zer estali dugu, plast, zablaztekoarekin. Umezurtzik, mutikorik, neskatorik, sorginik. Bai? Neskatorik. Pregotea. Mutikorik. Umezurtzik. Zau, Sofi? Eskidinak oso ondo? Eskidinak? Ondo, bale? Ondo, Bokalik ez, eta aurrera Hirugarrena. Maialen eta Irati. Ze urtetan irabazi zuen Oscar saria Joaquin Phoenixek 2017an, 2018an, 2020an edo 2022an. 2020. Oso ondo. Zelana. R eta bokalak. Ah. Oso aktore nada, Sekulakoa. Bai, Johnny Cashen egiten ere. ikaragarria. Gero ez da majue. Berezia. Ez da jatorra. Bai. Aurrera ingo dugu, ikote? Bai. Nola du abizena The Beatles taldeko baten semea den Julianek? Starkey, Lennon, McCartney edo Harrison. McCartney. Vale. McCartney. Harrison. Starkey. Lennon, Julian Lennon, ez da da? Ba, laugarren erronda beste bokalik barik geratuko gara, eta azken erronda, komodina ia norkeskuratzen duen. Nola du izena argaziko pertsonaiak? Malefic, Malafik, Maldita edo Maleficent. Maleficent. Nola? Maleficent. Iñaki bera etxe bizkara. Ondo, Maleficent. Kabatzuk eta ze bokal? E. Ez idatu itxurarekin, izan ere. Trebatzen ari garata. Betetako nortasun. Bai? Horra
Bokalak falta baina, bai? A ber. Bizkor? Ez, o. Saiak erabat? Venga, esan. Venga, media lehen, ez Betetako, baina lehenenkoa. Airez. Airez, betetako nortasun bat, horratu. Batek merezi dezake. Eta nahiko lan. Airez, ondo zigara betetako nortasun bat horratz txiki batek leher dezake. Komodinik ez dugu banatu lehenengo eskuan ia bigarrenarekin zer gertatzen den. Ander, Ibai eutxi aldala, zeguna izango da. Egokitzeko zailtasuna, diosku. Lehenengo rondan, lehenengo galdera. Nola deitzen da Breaking Bad telesaileko protagonista? Saul Solman, Jesse Pinkman, Walter White, Mike Salamanca. Walter White. Zer zarie fanan taldekue? Ikusita bai, bintzat. Ona, Bai! Ona. Breaking Bad? Ez. Ikusi duzu? Bai! Osoa? Osoa? Osoa ez. Ikusi ba. Bueno, atxe atera da. Azerratu baino lehen. Bokal batzuk. Bat, bintzat. Bokala. Baurrera. Eta nola du izena Alos Quartet eta Izaroren arteko elkarlan honek. Zutan, uretan, lurretan, airean. Airean. Errebotea. Iragokitzen du, letrak. Uretan. Hor txeka batzuk, eta bokala? Bokala. Saiatuko zarete, Jon Ibon? Nahiko lan, ez. Ba, Anderri bai, aurrera egiteko, galdera hau. Ze santuri eskainitakoa da kaserako ermita hau? Zoilo, Emilio, Genestasio, Morrinondo. Zoilo. Bikain. Zer da, García Márquezen novela bat. Bai, izen hori. Eta bokala? Ez da urik. Ona, hori ere pista da. Bai, ez da urik. Ander eta Ibai. Ze filmetako zeinu banda da, entzongo duguna? Klasikoak aukeran, aita jauna, iesaldi handia, Kein, hiritarra, distira. Iesaldi handia. Pam, pam. Osondo. Pam, pam, pam. R, eta bokala? I, hori da. Ander Ibai. Saiatuko zarete, edo azken erronda daukagu? Saiatuko gea. Herri txikian hazitakoari hiria handi geratzen zaio. Bai? Bai, horixe! Bai! Komodina! Jon eta Ibon, zuek ere komeni noski. Ea ba, hirugarren eskua. Arrapa ezinak, haiek bai honak. Iradokitzailea. Zein kolore nagusitzen da, haupa Etxebesteren kartelean, zuria, grisa, gorria edo horia? Gorria. Oso ondo. Ederto. Klasiko, bate. Ese batzuk eta ze bokal? Bai. Askatuko dugu. Eta entzun? Zumatzen bagarritze da. Bai. Zumatzen bagarritze galderak dio. Norena da entzun dugun kantu honen jatorrizko bertsioa. Richie Poveri, Umberto Tozzi, Roberto Carlos edo Albano eta Romina Power. Bai? Albano eta Romina Power? Zer itxita? Umberto Tozzi. Umberto Tozzi. Gloria! Dira dakitzez, Richie Poveri. Richie Poveri. Osondo. Mamma. Hori ere bai. Maria. Ederra. K. Ze bokal?
Segi ba, lanean. Jon Ibon. Zenbat zati ditu intsektu baten gorputzak? 1, 3, 6 edo 9? 3. Oso ondo. D eta ze bokal? O. Probatu nahi? Edo, aurrera ingo dugu. Aurrera, ez da? Bai. Zer ezkutatu dugu? Beste zaplazteko batekin. Gazte naiz gazte eta maite ditut. Gazte naiz gazte eta maite itxasmendia. Ilunabarrak, egun sentiak, ilarki gauak, gazteak. Ilunabarrak. Ilargi gauak. Egun sentiak. Esan du gaztea dela, Gazte naiz gazte eta maite ditut gaztea. Noski, ilunabarrai begiratzea ongoa. Bokalik ez erre batzuk bai. Eta azken errondara. Jatorriz, ze herrialdetakoa da Wagyu haragia? Japonia, Australia, Zelanda Berria edo Botsuana? Japonia. Haupa. Estimatua. Ze bokal? I. Bai. Arrapa ezinak, haiek bai honak. Bikote? Erantzunin barregu, ez da? Bai, noski? Bai. Bai. Masusta ederrenak. Zatitan sakon sartu. Masusta ederrenak biltzeko, sasitan sakon sartu behar da. Biltzeko? Momentu etorri da hori? Bai, bai! Komo ina! Oso ondo! Markagailu, zuparakizu hemen badauzena? Masustak? Kotxi eusten duen leku, parkinen? Masustaz beteta da orain, ez dakit nik sakon sartu nahi dudan horre. Bai, jantutez nik? Etorri aurretik miluze da behitu zendo. Markagailuak, 330 puntu! Maialen eta iratik, 270, Ander Ibai eta Komodina, Lareun, Jon Ibon eta Komodina. Bai, esartatzen den, Komodina ia lagungarria bada, puntu aldetik hortxe zabiltzate guztiok. Zein da zuzena adi, ez dugulako inorra gurtu nahi. Zegoen zereginak ondo bete. Maialen irati, Ekuatore marrak zeharkatzen ditu. Indonesia, Brasil, Ekuador, Kolombia, Uganda, Chile, India, Kenia, Ekuatore Ginea, Kongo eta Somalia. Oiek aukerak, 8 zuzenak 3 ez. Brasil. Ondo. Bikote? India. Ekuatoretik 800 kilometro da ba. Jon Ibon? Ekuador. Izenak salatzen duen moduan. Maialen eta irati. Indonesia. Bat uarte zeharkatzen ditu bertan, ondo? Jon Ibon? Ekuatore Ginea. Izena nahazgarria da kasu honetan, Bakarrik, Maialen irati, zeuek, aurrera. Kolombia. Herrialdeko hegoaldetik pasatzen da bai. 40 puntu dituzue planto egiteko aukera edo azkanaino joan beharko ginateke. Jarraitu. Bai, edo planto. Vale. Bai, bai. Planto. Oker bakarra deskartea ez dugu egingo? Bueno, saiatzen gara. Edo planto, aukeratu. 40 puntu. Venga, saiatzen gara. Bueno, venga. Aurrera? Aurrera. Bai, venga, Kongo. Vale, Kongo eta Kenia. Kongo. Ondo? Txile, piranga. Ja. Neskak? Ja, Kenia. Ja, jarretu behar dut. Kenia. Zuzen? Vale. Bi zuzen. Zeintzuk? Somalia, ez? Bai?
Somalia. Eta bakarra falta? Uganda. Bai? Uganda. Uganda. Zuzena da. Bikain, 150 puntu. Maialen eta Iratiren markagailu ba. Bigarren errondan, Ander, Ibai, zeuk erantzuten hasi, animaliak dira. Itxas satorra, itxas txakurra, itxas igaraba, itxas elefantea, itxas zaldia, itxas asteria, itxas katua, itxas sugea, itxas ardia, itxas oreina, itxas lebeia. Itxas txakurra. Foka ere ditua. Jon Ibon? Itxas elefantea. Maialen Irati? Itxas zaldia. Zuzen? Ander Ibai? Itxas lehoia. Foken antzeko hau, txikat handiagoa. Jon Ibon? Itxas sugea. Itxas sugea, aingiraren antzekoa bai. Maialen Irati? Itxas igaraba. Ondo? Itxas katua. Itxas arraina hau ere bai. Jon Ibon, azken aukera? Komodina. Eta komodina erabiltzeko aukera osona. Azeri jokatuta. Itxas azeria, 150 puntu. Jon eta Ibon entzat. Eta azken errondan adi, kontzeptu matematikoak dira. Jone, Ibon, zebek hastiko zaret erantzuten. Inekuazioa, faktorizazioa, apelazioa, vektorea, elkarzuta, lerro diagrama, transhumantzia, priorea, permutazioa, kosinua, koordenatu kartesiarra. Vektorea. Vektorea. Maialen Irati? Kosinua. Ondo? Faktorizazioa. Ingeniaria fin, hemen. Jon Ibon? Koordenatu kartesiarra. Maialen Irati? Permutazioa. Ander Ibai? Inekuazioa. Jon eta Ibon? Lerro diagrama. Oso ondo. Errematetzeko aukera? Elkarzuta. Beste bat? Zer da, elkarzuta? Perpendikular. Ba, zuetako da horrela. Eta markagailuak 650 puntu, Maialenek eta Iratik 250 zarautzen Anderrek eta Ibai, Jone Ibon haupazudek, 450. Ander eta Ibai, atzoko lanak berdindu nahi genituen eta jo txalo, mesedez. Hau bikotea. Bikotea ona. Hiru saio, hirugarren agorkoa, 400 euro badara matzagu. Bada, zerbait. Parkeko norekin egin bar genuen? Asierrekin baino hobeto pentsako da. Bai, ja. Hori, ekuatorian etzola jakizia, igual bertsoak atako eskigu eta. Nola ba? Bertsoak, jendea gustora, etxetizuei begira, jolasa eman bai diguz, guri, eroglifikoak askatzen ere nola ikusi ditu. Ederra. Jolaserako prest. Ederra. Jokoan ere fin, placerra Ander benetan. Ibai, guretzat placer bat, zuekin egotia. Berdizko dikote. Maialen eta Iratiren bideak aurrera darrai, zaten da darrai, ezta? Marka guztiak gauzten, Vale. Bueno. Josi. Baina burua galdua bezta. Bueno, mal. Lurren, hanka lurren esan. Bai, garrantzitsu hori, komeni, Baita Jonek eta Ibonek ere. Hankak lurrean, mi luzeko platoko lurrean, ez da legutxarra. Gaur iritsita diot, aurrera egitea lortu bai, dugu pozik ez da? Pozik, bai. Pozik bezain, erne nahi zaitu zetori bai, sokatira datorreta, puntu gutxiagorekin sailkatuta zuek erantzuten lehenak. Bi bikoteak prest? Bai. Ozen ba, sokatirara. Denbora. Zein da Pirineotako gailurrik altuena? Aneto. Oso ondo. Ze urtetan ireki zuten Bilboko Guggenheim museoa? 2000.
1987an, zenbat egun ditu apirilak? 31. 30 ditu. Zein da Australiako hiriburua? Canberra. Bai. Nola du izena Pipik Altzaluzeren etxeak? Paso. Mozolo mendi, zein da Eskoziako animalia nazionala? Beia. Adar bakarra da, ze herrialderen parte da Pazko uhartea? Chile. Chile. Euskal Herriko zein lurraldez ditu biztanle gutxien? Araba. Zuberoak, zenbat aurpegi ditu tetraedro batek? Lau. Zein da eguzki sistemako 3. planeta? Lurra. Bai. Zein kolore hasten da jokatzen xakean? Beltza. Zuria. Nola zuen izena Magallanes Elkano espedizioa bukatu zuen ontzibagarrak? Paso. Victoria, zein zentzumen galdu zuen Beethovenek? Entzumena. Ze urtetan izendatu zuten Gasteiz European Green Capital? 2016. 12. Kortezubiko zein leizetan ikus ditzakegu goi paleolito garaiko margoak? Santi Maminen. Bai. Traineru estropadetan, patroiaz gain, zenbat arraunlari dira? 8. 13. Ameriketako estatu batuetako zein hiritan egingo dira 2028ko Olimpiar Jokoak? Paso. Los Angelesen. Antzinate klasikoko munduko 7 mirarietatik zein da gaur egun dirauen bakarra? Bueno. Gizako piramidea. Egin zuen Parisik Los Angeleseko aldaketa. Tom Cruisek eta... Bai, eta Anthony Kiddis eta... Bai, Billie Eilish ere bai. Maialen irati. Hemen txera. Bueno, aprilaren 31 arte guk denbori edako zuekin egoteko. Erabili duzu, Eskin urtarria 8 apirila. Hori ere badu, hilabeteak ondo zerrendatu behar, noski. Maialen irati laburpena ala ere, miluze bikainak zaretela, eta aurrera. Hau! Errepikatzen ari da, Ilaski? Zer, barre? Barre. Zuei ez, Zuei ez. Eurei bai, Bai. Eurei edo eurekin? Eurekin. Arratiako gure launak! Aipamentxoa hor. Bai. Eta niona da horixe, gertatzen ari da. Bikote bat miluzera iritsi eta zuzenean finalera. Iona, Ibon, ez da plantxarra? Ez. Lekua hartzen hasita, amaierar arte hartu, ez da? Ja, hemen egon da. Boiza, eta hartzen hasita baita zakua ere. Erne, gaur, jokoan... ¡Hágalo, Villa Seiro, eta berreko marrero! Jota guztia. Bai, jota guztia erabiltzen zunetik, sexy zaude. Ondo. Nion eta Ibon, etxekuei deialdi egin, gurekin bat egiteko, aplikazioaren bitartez. Non zauz, irla desertu baten zauz, gorroto haituzu, bueno, aplikazioaren bitartez. Alternatiba beti da aplikazioa. Bat egiteko momentua. Nion eta Ibon. Zemoz, bide etzen zuia? Bai. Bai. Herrialde ezberdinetako, bueno, ezaugarriak eta, gustoko? Batzuk, bai, gustoko bai. Biztanleko kurba eta, bueno, egoera soziopolitiko-ekonomikoa eta bar. Vale. Vale? Jon Ibon, bueno, esango dugu, gizatasun erakusle dela, bestak beste, zure herrialdera datozen arteak zabaltzie. Eta horrekin egingo dugu, jolas, besteak beste, gaur, galdetuko duguna, biztanleen 15%, baino gehiago, etorkinak dira herrialde hauetan. Biztanleen 15%, baino gehiago, etorkinak dira herrialde hauetan. Nazio Batuen Erakundaren araberako datuak dira, 2021 batekoak dira, datu ofizialak dira, ez dira horren beste aldatu, naiz eta urte batzuk pasatu, eta ia sortea dauen. 15%, baino gehiago etorkinak dira herrialde hauetan. Denpora. Indian, bai edo ez? Bai. Alemanian, bai edo ez? Amerikako estatu batuetan? Argentinan? Suedian? Ego Korean? Kanadan? Frantzian? Suitzan? Zelanda Berrian? Japonian?
Egiaztatu egingo dugu. Ariketa. Eta 5 akats. Zein aldatuko dugu? Sueria. Venga, Sueria. Estatu, arbidiek. Hobetu dugu, 3 akats. Ego Korea kenduko dugu. Zelanda berria, ez? Zinkatuko Kanada, estatu batuak bai, ez? Kanada. 3 akats. Kanada berriro ona. Ego Korea berriro ona. Igual batin dugu noto ez da decir alguna Eta Zelanda berria kenduko dugu. Zelanda berria, bai. Baina, beste mataldatu gara gure, bai. Zelanda berria, ez da ospidea bat, fruta eta hola. Vale, muchas gracias. Azken segundoak. Jon eta Ibon, urrezko galdera. Adi begiratu, herrialde zerrendari, jakin nahi duguna da. Per capita barne produktu gordin handiena duten 2 herrialdeak dira. Errenta per capita handiena duten 2ak zeintzuk denpora. Sumitzu eta Japonia. Japonia. Zemuz? Bueno, dudak, ez? Zalantzekin. Zalantzak, baina... Bueno. Lekuno, ez da, finala egitea? Mugitu ditugu batetik besta, gero bestera, ez toki. Bueno, gelditzen da. Hori, ariketaren parte izaten da? Bai. Ondo. India. Baiezkoan eta ezezkoan eremu bietan. Egon da eta ezezkoan geratu da. Zuzena izango da, ez da? 5 milioitik gora baitira, bertan biziren etorkinak, baina biztanleen 0,5%era ez dira heltzen. Alemania baiezkoan, bai? Justu, langa gaindituta 15,69 baitira etorkinak bertan. Nazio Batuen erakundeko datuekin gabiltz, 2021 urtekoak, Amerikako Estatu Batuak, baiezko eremuan. Biztanleen 15,62, 50 milioi etorkin denera. Argentinan ez. Ez, etorkin kopurua ez baita 5%era heltzen. 200 euro, Jon Ibon. Barne produktu gordina elikatzen, hauek ere. Renta per capita. Suedia. Zalantzak be bai. Baiezko eremuan utzi dugu, zuzena da? Bai, eta Erne, Suediarren 5 etorkina baita, kasik. Biztanleriaren 19,42 dira. Japonia. Ez. Turistak asko baina, etorkin gutxiko herrialdea da. 2 inguru baino ez baitira. Zelanda berria baiezkoan. Zuzena da? 20tik gorakoa da, kopurua, oso ondo. 350 euro. Jon eta Ibon. Baiezko eremuan Kanada. Bai? 21,18rekin, bai? Baiezko eremuan Frantzia. Zuzena da? Hortxe, akatsak, Frantziaren kasuan 12 inguruko baita kopurua, Ego Korea ere ezezkoan jarri behar genuen 2,25 kopuruarekin. Suiza berriz baiezkoan, biztanleen ia 1,30 baita etorkina. Ariketa bikaina eginda, Jon eta Ibon, momentuz, 200 euro. Eta badakizue 1000 euro irabazteko aukera, dagoela urrezko galderaren erantzun zuzena, erantzun bikoitza zuzena bada. Per capita barne produktu gordin handiena duten 2 herrialdeak dira. Errenta per capita handiena duten 2 herrialdeak. Zeintzuk diren, jakin nahi genuen. Zalantzak, Jon Ibon? Bai.
Zerekin? Suediagaz. Orain. Suedia ez dugu aukeratu, baina Suitza bai. Suitza fama dauka. Banketxe honak, egi dauzan. Dirua gero ez dakiz ere kukiko, no? Hori ere. Suitza, zerrendatik aukeratuen artean, aukera ona izan da? Zondo, 90.000 eurotik gorako baitute? 200 euro irabazita, 1.000 eurotik gero eta gertuago, Jon eta Ibon. Etorri, urrezko galdera erantzun, 1.000 euro irabazi ze ondo, Ze ondo, Jon Ibon? Begin dugu urrezko galderaren erdia be bai. Japonia, beharko genuke. Erantzun zuzenen artien. Aldatzeko aukera izan da? Aldatuko genuke edo ez? Ez, holan geratuko genuke. Ez. Ja, holan erabaki dugu. Adiranok, 1.000 euro jokoan miluzen. Edo 200, ez da guape txarto? Japonia, zuzena da. Amerikako Estatu Batuak! Jon eta Ibon, penari bat ere ez, 200 euro, lehenbiziko eguna irabazita. 6 bide horretan, haupa bikote. Eta aberatzuku, zuek porta betela